Beharrezkoan duen galdera nagusia da ea nork gobernatuko dituen gure erakundeak, Foru Aldundia eta udalak. Ezker Abertzaleak, ala Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta guk argi daukaguna da Eusko Alderdi Jeltzalea dela herri honi benetan etorkizuna eta bermea eskaintzen diona. Euskadiek herriz herri eta nazio bezala aurrera egin dezan beharrezkoa du herrigintza. Da herrigintza horretan motore nagusia Eusko Alderdi Jeltzalea da. Euskaldun guztion etorkizuna irabazteko, Bergaran hauteskundeak irabazteko, eman bidea Eusko Alderdi Jeltzaleari, eman bidea gure alkategaiari, Elena Leteri. Gure lantaldiak lan egingo du eraginkortasunez eta egingo du lana ere sensibilidadearekin. Kontutan hartuko dugu herriko hitza, oingo legealdi honetan hartu dugun moduan. Gu izan gara lehenengoak herri galdeketa egin duguna, 2 aldiz egin du eta holan jarraituko dugu. Seminarizioan izango dugu aukera aparkalekuaren bai edo ez esatia eta hori izango da gure hauteskundetan. Jaso ditugun inkestaren erantzunak oso baliogarriak izan die, baina momentu honetan bai aipatu behar dugu konpromiso bat.